Euskarazko kirol kanpusak bizi-bizi daude. Izan ere, Kiroletan Sport Bizkaitar enpresak aste santuan 3. edizioa antolatu du Bilboko Deustu barrutian. Zehazki, Etxezurin. Goiza borobiltzeko, sari berezia zozketatu zen. Gran Hostel Koikili aterpetzean, familia batentzako egonaldia alegia. Beraz, zorioneko gaude. Kirola, euskara eta gozamena uztartzeko beste urratz bat eman baitugu. Guztion artean, igo dezagun euskara gailurrera. Txartel honen jabea Koikili aterpetxean, 3 pertsonentzako hurrengo egonaldiz gozatu ahal izango du. Gorbeia logela gau bat eta oherrigarria eta gozari. Atletikekin harremana duten jokalariak aritu dira aurrekin solasean. Zehazki, emakumezkoen lehen taldeko Garazi Murua eta gizonezkoetan jokalaria izandako eta egun Eusport erakundeko arduraduna den Koikili Lertxundik dominak banandu, postalak sinatu eta argazkiak atera zituzten aurrekin. Aurten da 3. edizioa, baina kontutan edukita, orain aste santuan egiten dela eta gero udan, bebai, eta gabonetan. Orduan, 3. urtea da. Aurten 40 ume egon dira apuntatuta, eta antolaketari buruz egin ditugu bisitak, egin dira ekintza batzuk, bebai egon da opariren bat, Koikili aterpetxeari, esaten da, opari modua eman da egonaldi bat, omentzako. Egunero landu dugu gaitasun bat umeekin, eta bertan egunaren amaieran egin dugu froga bat, gero dominak emateko, eta umeen artean bizkat jolas moduan haiek ondo pasatzeko eta nik uste dut eroso egoteko. Jolasa, tenifikazioa eta motivazioa, ez? Hori da, polita izan da, baina gualdi honakin. Eta, enekoke idatzi zian, nire umetako saskibaloi kontrolatzaia izan zena. Idatzi zian, honea umeekin elkarrizketatxo bat edukitzeko. Eta, pizka bat kontatu dietez, nire esperientzia, nola segintzen jokatzen, eta, niri umetan ere olako ekintzek ilusio handia egiten ziatenez, eta beraiei albarieran nire ilusio berdin hori transmititu, oso positiboa eta oso pozik oso ondo pasatu da.